Kaixo, zinemazale, hauxe duzue Zurrolako Butaka, zinemaldiaren inguruko euskarazko telebista saioa. Hementxe segitzen dugu kursalean, dakizuenez, 5 hedabidek elkarlanen osatzen dugun programa honi bide ematen, ez? Hain justu, zeintzu garen? Dagoeneko errepikatzen dizuegu egunero, baina beti ere aipagarri izan behar. Berria Irutxuluko hitza, Gaztezulo, Zine Ataria eta Hamaika Telebistak osatzen dugu Zurrolako Butaka. Irailako 28 osteguna, 75. zinemaldiaren bukaerara hurbiltzen ari gara, baina oraindik hemen segitzen dugu edukiak ez zaizkigulako falta. Gaurkoan, Maider Fernandez Iriarte zinemagilea izango dugu gurekin, gainera, ez da esklusioa, baina jakina denez, sari bat irabazi berritan, eseriko zaigu gurekin gaurkoan, Ikusmira Berriak zinemaldiko saria eskuratu du, eta horri buruz luze zabalitz egiteko aukera izango dugu. Bestalde, Atxur animazio taldeko Kote Kamatxo eta Itxaso Navarro izango ditugu, eta bukatzeko kritikarien solasaldian gaurkoan beste bi gonbidatu, Iratxe Fresneda eta Maia Muruaga. Horiek horrela, obrena hastea dugunez, has gaitezen zine maratoiarekin. Atzokoan, jakin genuen eta halaxe jakinarazi zituen zinemaldiak industriaren sariak, eta horien artean 3 euskal ekoizpen saritu zituzten. Horietako bat gurekin dugu gaurkoan, bera dugu Maider Fernandez Iriarte, kasunetan, sari nahiko potoloa edo eskuratu delako Ikusmira Berriak bere proiektuari bide emateko oso baliagarri izango zaiona, eta esan bezala gurekin dugu, eta agurtu beharko. Kaixo Maider, eta ongi etorri? Kaixo, egunon. Oso esanguratsua den edo ez ezakigu, baina pentsatzen dugu bai pozik egongo zarela, ezta? Bai, kriston aukera hona da, ze saria erregrabaketa estudioak ematen du, eta postprodukziorako sari bat da, baina nire pelikulak jasotzen duen lehen diru laguntza, edo nahiz eta dirua ez izan, lehen laguntza da, orduan ekoizpenerako oso garrantzitsua den sari bat da, bai. Hazen bat eskertzen duten, zinegile olako laguntzak izatea. Baina justu atzokoan, saria jaso zenuenean, hitz batzuk esan zenituen, eta nola jaso zenuen eta esandakoak ere bideotxo batean ikusi dituzue. Hona hemen. Kaixo, arratsaldeon. Guretzako, egia esan niretzako oso garrantzitsua eta polita izan da Ikusmira Berrieken parte hartzea. Eta, saria honik uste oso garrantzitsua dela gure pelikularentzako abiapuntu oso ona delako, ez? Las Letras de Jordi izeneko lanerako saria da Ikusmira Berriak, aipatu duzu baliabide bat bentzaia eskuratu duzula, baina lana bera ere zertaz den ere jakineko genuke, zerri buruzkoa da? Jordi hau garun paralisia duen 51 urteko gizon bat da, eta bere inguruan eraikitzen da den pelikula da, edo behintzat momentuz hori da egin nahi detena. Jordi fedea galdu duen fededun bat da, eta horretaz dijoa, ez bere baldintzaren inguruan, baizik eta fedearen galderaren inguruan. Dagoeneko badaukazu gutxura bera egituratuta nola egin nahi duzun? Bai, printzipioz nahi ideia da, Jordi duela 2 urte bere gurasun etxetik residentzi batetara juntzan, eta berak esaten du, azken 2 urte hauetan nabaritu duela fedea edo indar hori galtzen ari zaiola, jainkoarekin zuen kontaktua edo galtzen ari dela, eta hori izango litzateke abiapuntua, fede galera hori pelikularen abiapuntua, eta orduan nire ideia da, nolabaiteko bidai, fedearen berreskurapenaren bidai horretan, pelikularen bidez akonpainatzea. Eta bidai horretan puntu garrantzitsuena edo Lourdesen da, ez dakit ezagutuko duzuen Frantzian dagoen santutegi bat. Lourdes santutegia. Lourdes, Zuen pertsona bat ez, santutegia, bai. Eta Jordi bertara dijoa urtean behin, eta bertan berak dioenez jainkoarekin berriz kontaktuan jartzen da. Orduan hori izango litzateke pixkat. Jakina Bartzelonan ikasketak egiten ibili zarela, ez dakit gaur egun bertan bizi zaren, baina nola izan zenuen Jordi ezagutzeko aukera? Ikasketen arira, bertan proiektu bat aurkeztu behar nuen, eta Lourdes ez dakit zergatik, baina egia esan ez dakit zergatik okurritu zitzaidan, Lourdesen egin nahi nuen dokumental bat, observazionala, bertara junta, grabatu eta gero editatu. Eta Bartzelonan nengola, investigatzen hasi nintzen, eta Lourdesai joan talde bat topatu nuen, eta talde horretan Jordi zegoen. Eta bela, bai.
Eta nolako izan zen lehen harremana berarekin, alegia proiektua ere bera ezagutu ondoren hasiko zinen egituratzen, eta ez dakit ze iritzi duen berak. Bueno, berak, berari asko gustatzen zaio, ni astelehenero bere residentzira noa eta berarekin egoten naiz, gure topaketak grabatzen ditut. Berak adibidez ezin du hitz egin, taula baten bidez hitz egiten du, eta nik gure elkarrizketa hauek taula horren bidez grabatzen, kamera erabiliz taula hori grabatzen dut, eta honela azaltzen dut gure arteko harremana, eta ezakit, berak agian ez du pelikula ikusteko, nik pentsatzen dudan hori berak ez daki zer pentsatzen dudan ez, baina oso gustora dago nirekin eta orduan nik hori ere aprobetxatzen dut ez. Beraz, esan daiteke prozesua dagoeneko abiatu duzula, eta ikusmira berriak egitasmo honetan, okeraz banago 6 astez edo izan duzu aukera lan egiteko, nolakoa izan da? Azaldu pixka bat zinemaldiko egitasmo hau zer den? Ikusmira berriak 6 asteko residentzi moduko bat da, non tabakaleratik toki bat jartzen dizuten lo egiteko eta beste 4 proiektutako zuzendariekin konpartitzeko eta aldi berean espazio emate dizute lan egiteko. Bai idazteko edo bideoak editatzeko edo zerbait grabatu behar balin badezu kamera uzten dizute eta bar. 6 aste horietan zehar baliabide pila bat emate dizkizute zure proiektua garatzeko eta horretaz gainera gonbidatuak ekartzen dituzte tailer txiki moduko batzuk antolatzeko eta feedback moduko bat eukitzeko proiektuekin. Beraz, formazio egitasmo bada? Bai, formazioa nik uste dela garapen egitasmo bat, nori gonbidatuek ere proiektuen bidez, beraien lanekin harrematzen duten eta formazio eta garapen egitasmo bat esango nuke. Bideo bat ere bada, ikusmira berriak izenekoa, zinemaldiak eskura daukana, eta bertan, beste era batera ere irudiz ikusteko aukera izango dugu, beraz, hementxe duzue. Este año hacemos cambios debido un poco al éxito que estamos teniendo, estamos muy contentos de cómo está funcionando y a nuestro interés en que sea cada vez más internacional. Por eso creamos como 4 categorías de acceso a estas residencias, a los diferentes proyectos. Por un lado se puede presentar cualquier proyecto de cualquier lugar del mundo, digamos que hay una categoría de acceso internacional. Se puede presentar cualquier proyecto del Estado español, hay una categoría de acceso nacional a nivel de España. Cualquier proyecto de la Comunidad Autónoma Vasca, hay una posibilidad de acceso desde el propio País Vasco. Y por último sí mantenemos la categoría que ya existía en anteriores ediciones de iCine, del Encuentro Internacional de Estudiantes de Cine. Ikusmira berriak zinemagilei zuzendutako proiektu bat da, bai saiatzen gala aukeraketan proiektu berritzaileagoak aukeratzen, non ikusentzunezko praktika honetan agian beste arrisku batzuk hartzen diren lengoaia edo narratiba lantzeko momentuan. Ofrecemos 6 semanas de estancia, 4 de ellas para desarrollar los proyectos presentados dentro de los espacios de trabajo que tenemos en Tabakalera. Serán acompañados también por masterclasses y tutores para hacer seguimiento de los proyectos y después las últimas 2 semanas serán más de preparación hacia el pitching para presentar los proyectos durante el foro de coproducción del Festival de Cine. Bigarren urtea daia babesle bezala gaudela, REK bezala sekzio honetan, eta esperientzia 2 urtekoa oso ona izan da. Creemos que es importante en estos casos que un proyecto no solo se quede en proyecto, sino que al final tenga un premio real, ¿no? Que es el que va a permitir que eso después se pueda ver y que pueda funcionar por diferentes países y festivales, ¿no? Y es el premio a la postproducción. Nosotros creemos que eso lo que hace es determinar que un proyecto se termina. Ikusmira berriak saria, beraz, hori da, Maider Fernandez Illartek jaso duena, eta berarekin gaude hizketan, aztertxoek gehiago jakin edo guzteren, abia puntuan dago, 19 herrialdeetako 157 proposamenetatik 5 aukeratu zirela,
5 horiekin egin duzu egitasmo honen 6 asteko lanketa, eta hasiera batean behintzat, esanguratxo ematen du, hainbeste proiektuetatik horietako bat zure aukeratu izan, ez? Momentuan, pentsatzen dut asko estimatu zenuela erabakia. Bai. Bueno, ia da, 4 sail daudela, bata nazioartekoa, bestea Espainia estatukoa, bestea Euskal Herrikoa, eta beste bat hemen zinemaldian egiten den Eiezinen parte hartu duten zuzendarien arteko proiektu bat. Orduan, bueno, naiz eta hainbeste proiektu egon Euskal Herrikoak imaginatzete zirela hainbeste izango, baina bai, nik konstienteki bidali nun guztia sartu nahi nun egitasmontan, eta baina deitu ziatenean kriston poza izan zen gaina, medikoan egon hor zai, bai, oso ongi goratzen dut deitu ziaten momentua, bai. Zaten, jazta, dagoeneko sendatu naiz eta presnago... Bai, jazta, ja. Manago alako proiektu bat emateko bidez. Bai. Saria jasota, aipatu dugu, Las letras de Jordi, duela oinarrian lan bezala, dokumental eran egin nahi duzu, ezta? Luzea, laburra, pentsatu duzu hori pixka bat? Printzipioz luze izango da, eta bai, dokumental moduan, bai. Eta, epeari dagokionez, noski, 2018ko zinemaldian ikusteko aukera egongo da, edo bintzat, helmuga bezala jarri duzu zinemaldian erakustea? Bai, esan uste ez dira denborarik emango, bai. Ze orain duela astebete zatitxoak grabatu nun, Lurdeseko zati hau ja egina dago. Bueno, ikusiko dugu gero edizioan zemuz sartzen da, baina printzipioz dena grabatuta dago. Eta beste guztia urte honetan zehar egingo dut ziurrenik. Orduan, bueno, denbora behar dut ongi pentsatzeko nola grabatu eta bar, eta baita ere diru laguntzen ze gaude, hoien arabera baliabideak gehiago edo gutxiago izango direlako. Eta bueno, ez dakit, zinemaldirako nik uste ez. Agian 2019-rako, agian bai, baina... Bai. Agian lehenago nahiko duzu aurkeztu ere, bai, noski. Ari gara hitz egiten duela 2 urteko iraila. Ja, bai, hori da, bai, ez dakit, ikusiko dugu, aber. Ikusiko dugu. Bai. Baina nahi duzu zaindu, ez? Lana ikusten denez. Bai, ez diozu eman nahi presarik eman nahi bukatzeko, bai. Gainera orain halako babesa izanik. Bai, hori da. Uste garrantzitsuena pelikula ongi egitea dela, eta gero, zinemaldira iristen bada perfecto, eta gustatzen baldin bazaie, hobe, baina bestela, bai, itxoingo dugu, bai. Jakina da hemen inguruan zinemagileak ez direla falta, eta animatuko zenuke sortzaile kopuru hori parte hartzera ikusmira berriak saio honetan, egitasmo honetan? Bai, zergatik ez, bai, noski baietz, kriston egitasmo hona da, bai. Eta oso lagungarri izan atzaizue, zuri behintzat oso lagungarri izan zizulako. Bai, oso polita izan da 6 aste hauetan hemen egotea bestekideekin, zure baldintza berdinetan dagoen jendea ezagutzen duzu, baina gainera beste toki batzutakoa, beste historia desberdinekin, eta gero bai etortzen diren profesionalak oso onak dira, eta bakaleak eskintzen dituen baliabideak ikaragarriak dira. Niretzako izan da oso ona. Hor bada beste bitxikeria batez, baina albiste ere badena, aipatu dugu atzo bertan jaso zenuela ikusmira berria saria, eta baita ere atzo jakin genuen behintzat, Variety aldizkari ospetsuak ere, 10 emakumezko zinemagile interesgarren artean zaudela zu. Baita ere Maria Lorza, baina ez dakit nola baloratzen duzu halako aipamen bat? Bueno, ez dakit, grazia egiten dit, esan, ez dakit zergatik gauden, ez dugu ez da inbesteko lanik egin, eta imaginatzen eta azkenean top 10 horietakoak, ez dakit, reienatzeko hor sartzen gaituztela, esan ez dakit, grazia egiten dit, batez ere grazia egiten dit. Baina espero, argi dago ematen du ez denula, espero. Ez. Baina orain ez dizu presiorik ere gehituko, besterik gara, anekdota bezala hartzen duzu. Bai, anekdota bezala. Hori ere ona da. Bere garaian, zinea atarian ere kolaboratzen zenuen, alako zinema zidazta ere gustako duzulako, okerezan hau bade denbora ez duzula idatzi, eta ez dakit hori berreskuratzeko asmoa duzun, edo gustatzen zaizun ere, zinemaz edo ikasten ari zaren horretaz Bartzelonan, tartekan nahi duzun hausnarketa horiek erakutsi. Bai, esan gustatzen zait, baina ia da askotan ez dakadala denborarik, eta horregatik ez eta aspaldi idatzi bertan, gustatzen zait, egiten dudanean, gustora egiten dut, ze gainera hori, pelikula bat ikusten dezunean jakinda, gero idatzi behar dezula, beste modu batean ikusten dezu. Baina, bueno, batzutan denborak ez dizu ematen, eta ikusiko dugu, jarrituko dudan edo ez.
Denbora aipatu duzu, ez dakit denborarik izan duzun zinemaldi honetan beste filmerik ikusteko, dokumentalen bat, egon badaudelako eta agian zuretzako interesgarri direlako. Izan duzu tartea? Bai, esan bi ez 3 pelikula ikusi ditut, bat Joseph Lucy zikloko The Criminal deitzen den bat, asko gustatu zitzaidan. Gero Zabaltegiko beste bat, No Intenso Agora deitzen dena dokumentala, eta bai desiente gustatu zitzaidan, eta gero Borg McEnroe. Asko gustatu zitzaidan ere. Bai, egia esan 3 ikusi ditut, baina 3 ondo. Tenis partida... Bai, oso ongi dago tenis partida nola egina dagoen, bai. Asko gustatzen zitzaidan. Eta horrendik ere izango duzu denbora ikusteko besterik, edo... Ba, espero du baietz, baina egia esan ez dut, ez da denborarik euki parrilla ongi behiratzeko, osea, aber gaur zeu zer ikusten duten. Bueno, izango duzu aukera bestela ere. Eta Kimuak saileko film laburrak ikusteko aukera izan duzu, ikusi nahi duzu? Bai, ikusi nahiko nituzke. Batez ere, euritan ikusi dut eta gustatzen zait. Eta, bai, esan gogadakat areka ikusteko. Bai, batez ere hori. Gurekin izango ditugu laster areka bultzatu duten protagonistak? Ba, ea ze kontatzen duten. Eta injustu, gainera, aipatu duzun beste euritan film laburraren erreferentzia segidan daukagu, baina lehenik zu agurtuko zaitugu, eskerrak emanez. Zuei. Zorionak berriz ere. Mi esker. Animo ikasketekin, urtarrilerako dena berrezela bukatu eta proiektu hori nahi besteko tartea eskaintzen diezun. Eta disfrutatu gelitzen diren egun eta zinemaldian. Bale, mi esker, berdin. Eta aipatu duzun bezala, euritan film laburra da, Kimuak sailean dugunetako bat, eta zineatarikoek, justu film laburra hau egin duten, Arantza Santestebanekin eta Irati Gorostierekin izan ziren, horiekin, bideo bat osatu eta hementxe duzue. Irati Gorostidi Agirretxe eta Arantza Santesteban Perez gara, eta egin dugu euritan film laburra, eta zuzendaria gara, film horren zuzendaria gara. Gure filmaren jatorria hasten da Europa Futuro Anterior ditutako proiektu batean, eta proiektu hau garatzen da Tabakaleraren baitan, 2016ko proiektuaren baitan ere bai, eta bideratzen du Pablo Laparra deitutako persona batek, ikerlari batek, kasu honetan. 78ko maiatzaren inguruan bertan sortu ziren zinemagintzari lotutako joera berri batzuk, joera militanteak nahi baldin bada, eta hortikan sortzen da zinema militantea deiturikoa. Bere proiektuak ikertzen zuen irudi hauen guztien inguruan, hamarkada hauetan garatutako irudi hauen guztien inguruan, eta irudi horiek gaurko borroka sozial eta politikoetan zer eragin duten, eta nola gaurko praktika politiko horietan nola jotzen den behin eta berriz garai horietan sortu ziren irudietara. Bere proiektu honen parte, gonbidatzen zituen egile, ikerlari eta zinegile ezberdinak parte hartzera berak proposatzen zituen irizpide hauetan. Eta orduan deitu gintuen Irati eta biok, eta proposatu zigun egitea gure hausnarketa propioa honi dagokionez. Filmean ikusten dira emakume ezberdinak, guretzako interesgarria zen emakumeen ikuspuntutik egitea zerbait, batez ere aurkitzen genuelako guk errebisatu genituen material ezberdinetan, aurkitzen genuelako nolabait emakumeen ausentziak eta presentziak, eta pixkat hortik abiatzen gara, hori da abia puntua. Eta interesgarria iruditzen zitzaigun egitea pieza bat kontutan hartuko zuena, askotan narrazio ofizial edo hegemoniko hauetan faltatu izan diren ahotsak. Eta guretzako importantea zen emakume batzuei ahots hori edo ematea edo bilatzea, ahots hori. Guretzat importantea zen baita ere itxaro jartzea 85ean idatzi zuen errelato hau berri irakurtzen, eta nolabait egitea denboren arteko konexio hori, zer esan nahi duen berak bere burua, zer iradokitzen duen berak bere burua berri irakurtzen hainbeste urte pasa ondoren, nola aldatzen diren hitzoien, nola aldatzen den hitzoien esanahia, nola gaurkotzen den diskurso hori, zer esan nahi duen gaur egun, eta zer esan nahi duen
bere presentziak berak gaur egun eta nola interpretatzen denez. Lan egin dugu elkarrekin denbora guztian, orduan bazegoen aukera nolabait bakoitzak parte bat egiteko eta gero muntaian hori elkarbanatzeko edo rol diferente batzuk eukitzeko, baino erabaki genuen pixka bat hori, erabaki guztiak elkarrekin hartzea eta horrek nolabait prozesua pixka bat geldiarazi du ez, edo prozesua luzatu egin du. Ikuste dut ere hori azkenean pelikula hau dela, pelikula bat hori horren fruitu dela baita ere ez, gure artean sortu den dialogo horren eta elkarrizketa horren erantzuna dela. Lana osatu genuenean ez. Ze abiapuntua zen, hori oso abiapuntu zintzoa, oso experimentala, oso askea, zelako lehen aipatu den Europa Futuro anterior horren inguruan hausnarketa bat egitea. Eta orduan gure asmoa zen elkarrekin lan egitea, elkarrekin adostea zer egin nahi genuen, eta uste dut pelikula ere zentzordan oso zintzoa dela. Ez den ez daki zer bihurtzeko pretensioa ez dauka. Nik uste dela ariketa bat, bilaketa bat, eta ez geneukan kimuak buruan. Espero dugu hori aukera ona, azken finean gure lanari oihartzun emateko, ze bestela oso zaila da holako lan batek, nolabait, jendeak ikusi dezala holako lan batez. Guk ez dauzkagu medioak hori nolabait oso jende askori helarazteko eta hori espero dugu, pelikula jende askok ikusi dezala. Nik uste dut zaila dela, askotan ere jotzen dugu pixka simplifikaziora eta gero ikertzen duzu eta batzutan ateratzen zaizkizu espero ezen dituen konklusio batzuk. Nik bai uste dut fikzioa gaur egun bezala ulertzen dugun moduan, uste dut ez dela igual, ez dakit, baina emakumeen ahotsa adierazteko oso bide erreza edo erosoa. Esango nuke ez, eta ez dakit oso ongi zergatikan, jotzen dugu askoz ere gehiago bai begira dokumentalago baten bidez, ez dakit, igual esplikatzen duelako hobeto zein den gure ezinegona, gure posizio ez privilegiatua, gure bilaketa prozesuak, gure zalantzak, hori guztiak agertzeko modu bat izan daiteke begira dokumentalago bat izatea ez. Guk hain justu Euritan piezan abiapuntua nahi bada dokumentalagoa zen, baina bidean erabaki genuen fikzioaren elementu batzuk sartzea. Zergatik, iruditzen zitzaigulako fikzioak ere aktibatzen eta desaktibatzen dituela susmo batzuk pelikulan eta badela beste modu bat ere diskursoak eraikitzeko eta guri kasu honetan interesatzen zitzaigun fikzioaren elementu batzuk sartzea pixkat ere proba moduan, ze neurri handi batean izan zen probatzea, ez? Gero nire ustez fikzioa eta dokumentala edo errealitatearen zinema edo askotan deitu izan den horrek ere ez ditu mugakain definituta eta pasatzen gara askotan alde batetik bestera errazki, ez? Batzutan nahi gabe, baina kasu honetan nahita. Hemen jarraitzen dugu Zurrolako Butaka saioan eta segidan animazioa izango dugu hizpide zinemari loturik, hori bai. Atxur animazio taldeak Areka film laburra egin du eta Kimuak sailean eskaini dute zinemaldian. Ezagutu nahi dugu bai animazio taldea eta baita ere azken lan hau eta horretarako gurekin ditugu bi gonbidatu. Kote Kamatxo eta Itxaso Navarro. Kaixo eta ongi etorri biei. Bueno, ezer baino lehen. Atxur animazio talde hau pixka bat nondik nora datorren, nola sortu zen, hori pixkat ere jakin nahiko genuke ez, zeren animazioak gurean, Euskal Herrian badu, nola baiteko historia eta talde hau, ez genuen horren beste ezagutu eta nahi dugu jakin nondik datorren eta zein den bere bidea.
Ez dut zen gai. Bueno, talde hau egin da, labur metraia hau egiteko, aurrekoan bezala, beste talde bat sortu zen bezala ezberdina, baina antzekoa, beti bezperako koplak iaz arkeztu genuna, korto hori egiteko. Eta izan da, pixkat aurrekoaren arrakastaz, arrakastaz eta bai, motivazioa sortu zigun beste labur metraia bat egiteko, eta ez ginen danok sartu, batzuk kanpoan gelditzea erabaki zuten lan kontuak eta baina jende berria eduki genuen itxaso bezala. Eta, azkenean antzeko talde bat da, 20 pertsona inguru, ez dakit zenbat gehan, eta gaude horre irakasle, daude hori ikasle hoia asko eta ikasleak ere, eta irakasleak horre, karturik, eta, Lagunen arteko proiektu bat dela, esan daiteke? Lagunena, gu lagunak egin geha, porque animazioan zaude sartuta hor leku berean eta sortzen da psikologi bat, eta oso ondo baldin badi joa proiektua, eta sartzen baldin badakazu oso ona sartzen da beti hor lanean, baina ez ginen ezagutzen gehienak bakoitzak ezagutzen zuen norbait eta hola elkartu geha. Gehienok ezagutzen genuen Bego Bikario edo Patxi Azpillaga irakasleak noski, baina batzuk ere uste dut, ez nago seguro. Beste bidetatik etorri direla ere bai. Aipatu dituzun bi irakasleak izan dira pixka bultzatzaileak eta lagundu dutenak zuek denak elkartzen eta aurrera egiten. Bai, Patxi Azpillaga eta Bego Bikario, bai, batez ere. Itxasori galetuko diogu ez, kasu honetan aurrekoan berarekin batera ez, lehenengo aldiz, Areka Filmerako lanean izan zara, nolako izan da esperientzia halako proiektu batean sartzea, eta hasieran lagunak izan ez arren, orain laguna zaretelako. Gutxi gora, lagunak izan beharko. Eta nahi. Gea. Esperientzia izan da izugarria, zeren izan da nire karrerako azken urtea, eta sartu naiz gutxi gora de rebote proiektuan. Zen, ari nintzen amaierako proiektua animazio egiten, Bego Bikariorekin. Eta bera izan zen nire animazioko irakaslea, eta horrela sartu nintzen proiektuan, beste bi gelakidekin, eta adibidez nik ezagutzen duen Koteka Mantxo bere famatu animazioengatik. Famatua naiz, arterrako animazio klase horietan. De repente, esan de, baina gero nire herrian ez nahiz ez famatua. Nire etxean bai. Nire etxean bai, txikitati. Eta guretzat, esan ziguten egongo da Koteka Mantxo, eta bestea... Roñederra, Zibiene, bai. Roñederra, hola, pixat, egin dutenak. Guretzako zirela hemengo jantzo dela, gu ikasleak bezala. Eta bereiekin lan egitea, izan da esperientzia ikaragarria asko ikasi dugu, eta egon ginen asteburu bat, goizeko 5 arte lan egiten beraiekin, eta oso motibantea izan zen, eta gauza ikaragarriak atera dira hortik. Eta... Bale. Harturatzeko. Anten nik hartu, Honen berak hartu eta berakin jarraituko dugu, baina agian zuritzako da galdera, baina ikusiko dugu. Kontua da, Areka Film honek oinarrian berriz ere nolabaiteko harremana duela bertsolaritzarekin, ez? Aurreko filma aipatu dugu, beti bezalako koplak, orduan Maialen Lujanbioren bertso batzuen oinarrietan zegoela egituratuta filma, eta oraingoan Andoni Egañaren bertsoa dituela oinarrian. Ez dakit, bertsolaritza eta animazioa ondo uztartzen direla ikusten duzu, Bai, guretzako nolabait hain kaotiko antolatuak, baina baita ere oso ez buru bateko monstrua baizik, eta biltzen gara hola eukitzea historia bat eta soinu bat pixkat lotzen dituna, oso ondo datorkigu, eta gero bakoitza, azken finean, zatitxo bat hartzeko eta hori lantzeko, eta gero osotasun bat bilatzeko, hontan ez da izan aurrekoan bezala, aurrekoan hartu genuen bakoitzak bertso bat, eta hori animatu zuen, edo bertso batzuk,
zati hori, hontan ja pixkat taldeka antolatu izan dira, ni nire zatia animatu dut, baina batzuk gara dibidez ema zineten. Gu ginen hainbat taldean, egin ditun taldetxoak, eta 3 edo 2 edo 3 artean egin ditugu estenatxoak, eta talde lan izan da. Batzutan dirudi animazioa berak egiten duen bezala, dela bakar baten lana, baina lan asko dauka, atzean. Bai. Eta emaitzarekin jarraituko dugu aurrera, baina lehenik eta bain, aipamen bezala, ez? Juanma Berasategiren aipamena baduelako film laburrak hasieran, jakina da, aipatu dugu gaina Zurrelako Butaka saioan, aprilean zendu zitzaigula, eta, bueno, zer nolako garrantzia ikusten duzue Berasategik utzi duen ondareari? Ez daki, porque leheno zertzegon ez zegoen animazioko ezer, eta nik ezagutu nun beha, eta, bueno, pertsonalki bastante lagundu zian, behin baino gehiagotan, eta, bueno, ez dakit, nik uste bat eta besteai gaztoi asko lagundu zigula, saiatzen zen beti, ez dakit, jendea laguntzen, eta, ez dakit, ni supongo, hoia ez dakit, baina baingo egoera eta animazioaren egoera asko berari esker izango dela, osea, nola dago pixkat antolatuta dana, Euskalo, lehenengo batzuk hasiko ez bazien, nun egongo ginean, ez? Igual egongo ginen burrukatzen oinarrizko gauzengatik, oendik, ez dakit. Txaso, zuk berez ezagutzen duzu bere lana eta jarraitu duzu, aztertu duzu. Bai, ni txikitatik, ikusten nuen bere animazioak txikitatik, eta orain handitzat ikustea ezagutzen duan jendea da nire irakasleak, eta orain ja dira Bego Bikario eta Patxazpila ganetzako ja dira lagunak, bakarrik irakasleak. Eta berak bezalako pertsonak, bere Juanmaren lagunak izatea, ikuste oso gertu sentitzen naiz, orain, eta pasada bada. Zuk aipatu duzu, zuen labizeko esperientzia interesgarra izan dela Areka film labur hau egitea, eta pentsa, Kimuak saian sartu, eta gainera, gaur, gurekin zaudete, zinemaldian ere ikusi izan delako. Bapatean izan da ikasle izatetik tak hemen zaude. Bai, izan da, lehengo urtean, lehengo iraian, kontatzen zigun Begok izan zuen arrakasta koplekin, eta ez zen sinistu. Zan, hau lortu dugu, zinemaldian sartu geha, festival pilotan, eta izugarrizko arrakasta. Eta horrekin motibatuak, ni sartu nintzen ere bai beste proiektuan, eta hasi geha oraingoz oso ondo, eta flipatzen oraingoz, hemen gaudela. Benetan, esanguratsua da, ezagitzen bateko garrantzia duen zuen animazio lan horrek orain bapatean zinemaldian erakusteak, ez? Kote zuretzako ere bai, garrantzitsua da ikusgarritasuna ematen dio. Bai, guretzako da, gu pasatzen dugu ez dakitzen bat denbora lanean segundu batzutan ikusi ahal izateko, eta, ez bakoitzaten bere telefonoan edo bideo batean, olako lekuan egotea eta aurkeztea da, asko eskertzen da. Ni ez nun bere zure zoriaukin fakultate bukatu eta zinea ezagutu arte, zine mundua edo jaialdiak ezagutu arte barrote, pasazian urte pilo bat. Bai, Bego fakultatean bultzatu zigun desente, gu bagenekin, Begok Goya irabazi zitula, eta, behar esaten zigun hori gututako inork, edonork egin dezake, diru laguntzak eskatzeko bultzatzen zigun, eta hola, baina ni ez duen ikusi eta ni saiatu nintzen, baina, ni imaginatu dezaket fakultatea bukatu horrela, ni ez nintzen kontu, urtea pasata gero, baina urte asko, orduan entatu nintzen, olako zirkuituak zeudela. Claro, ni eske jakin ere ez. Eta pentsa, nun zaudeten, zinemaldian. Areka bezalako filmak izan duen, orain arteko jartzun hau ikusita, Kimuak saian dagoela, zinemaldian ikusi ahal izan dela, eta gerora ere ikusi ahal izango dela noski. Bultzatzen zaituzte, zuri akaso hasi berri bezala jarrita eta zuia dagoeneko ibilbide egina, proiektu ez dakit handiagotan edo animazioa dagokionez beste erronka potoloagoetan sartzea. Zu barruan zaude, ja. Zer barruan.
Alegia erronkaren badagoela, ja. Bai, ez dakit, nire erronka da gauza txikiagoak egitea, porque ni asko txoratu egin naiz produkzio txikiekin ere lan asko eskatzen diate eta zaila da. Baina zer datorrela ematen du? Zer aurreratu daiteke? Egiten ari zareten horretan? Badago beste proiekturen bat martxan daukazuena edo pentsatzen ari zaretena? Talde bezala oraindikan ez, nik uste zerbait ateako dela. Gu talde bezala ez, individualki dano dazkagu proiektu batzuk. Bi bazkot neriak eta ez dakit zureak, baina hori bakoitza badakit beriak, baina talde bezala seguraski hirugarren baten. Hirugarren filme laburra eta berriro, gero gainera, gauza bat esan nahi dut, ematen du igual, horrekoan egin genuen, sartu ginen kimuaken. Hontan egin dugu, sartu geak kimuaken. Baina igual, gu ez genuen espero, ez lehenengoan, ez bigarrenean, eta kriston krisiak izan ditugu, egon ginen apunto, batzuk utzi nahi genuela, eta ez genuen ikusten bat ere emaitza, eta zaila dala, eta... Bai, ez du ematen, baina bai. Animazioan askotan ikusten duzu emaitza, baina ez dakizu atzean dagoen lana. Bai, hoi da, eta kimuaken ere, igual jendeak ikusten du, hauen berrio hartiete, ez, eta nik ulertzen dut, hoi da, baina nik ulertzen dut hola pentsatzea, baina zenbat lan dagoen atzetik, eta zenbat gelditu dira kanpoan, baita ere, eta jonen hartzakit, lan asko dagoela, ez gure kortoan baizik, eta zenbat korto sortu, zenbat laburmetraiz sortu diran aurten adibidez, kimuak esartzeko edo, zirkuitoan eta zenbat gelditu dira azkenean sartu gabe edo pixkate baztertuta pilo bat. Zuzure proiektuen berri ez diguzu gehiagi aurreratu nahi, baina itxasoak bintzat orain hartu duen bultzadarekin badukan buruan beste lanik, modu personalean edo bestela, orain horrek eman dizun indarra azteko pentsatzen proiekturen batean. Bai, kortonek eman digun motivazioa eta ezagutudan jendearekin proiektu honetan badaude hor beste kortotxoren bat egiteko bide bat, baina igual koterkin ez. Baina badatoz orduan proiektu berriak, hori bai? Bai, badaukagu buruan proiekturen bat, bai. Hor animazioari loturik beti galdera bat egoten da, eta hemen animazio jorratu izan dugunean, ia beti aipatu dugula, animazio lotzen dela asko aurrekin, aurren munduarekin, eta gero ez eta gehiago ari gara ikusten animazioa publiko orokorrarentzako, eta aurrentzako izan daiteken bezala, helduentzako ere badena, ez? Hori bada topiko bat, erabat hautsita gelditu dena? Ez, oraindik falta da osteko nik uste, Zen nik ditut nire lagun guztiak kontatzen niena arteko mundutik kanpoan dauden lagun askorik kontatzen ari nintzela animazioan eta guztiak, umentzako marrazkiak egiten? Eta nik adibidez, kortan egin dudan lana ez dut ez da marrazki batin. Dena errekortablekin eta ez dira marrazkiak. Eta jende askok oraindik ez du lertzen animazioa ez dela bakarrik marrazkiak edo muñekitoak muitzea. Stop motion. Jende arruntak erabiltzen ditu marrazki bizunak aurregi jartzeko eta hori da ezagutzen dutela normal. Eta normala hori ezagututa pentsatzea horretan gabe. Jendeare asko arrunta ez dakite ez dara horrelako produkzioa egiten direla. Ez ditu ezagutzen. Ez ditu ezagutzen jende asko kimuak edo... Eta zuek zinemaldian bukatzea aldera izan duzu aukerarik animaziozko zerbait ikusteko, ez dago askorik aurten, gehiegirik ere ez, beste urtetan akaso gehiago, izan duzu zinemaldian bestela ere beste zerbait ikusteko aukera? Aurten, Beste gauzak, bai, animazioa ez aukera eukinik, baina beste. Akaso aukerak sortzea ere ondo legoke eta zinemaldiak ere animazioari tarte zabalagoa eskaintzen dion. Baikote eta bai, itxaso, mi esker guen izateagatikan, jarraitu gozatzen, kimuaken egon eta areka film laburrari bidea ematen, eta izango dugu gehiegi aurreratu ez duzuen proiektu horren berri. Espero baiet. Animazioa mintzat jarraituko delako eta animatuak ere gainera etorri zaizkigu. Eskerrik asko biei eta ondo segi. Zuri. Eta zuekin batera, bideokritika bat ikusiko dugu, zeren, hau bai, ez da animaziozko filma, kasu honetan Gaztezulokoek Bi Txirula filmaren inguruko bideokritika prestatu dute eta ikus ezagun. Horti pasako haitu.
hemendik baino hobeto oso zaila dakagu. Komentzitzen, Komentzitzea ez de kontua. Bueno, kaixo, gaur zinemaldiko lehenengo filma ikusteko aukera izan dugu. Hasi dugu eraz aste zinematografiko hau. Eta Big Txirula filma ikusi dugu. Inigo Garcia da film honetako zuzendaria. Eta, Inigo ez da orain arte film zuzendari izan, hau izan da bere lana, entzun zen arkitektoa da bera ofizioz. Baina, beti izan du kamerarekin saltxeatzeko ohitura, eta honetan lagun batzuk hartu ditu filma osatzeko, ezta? Bai, aurrekoan berarekin ginean komentatu zigunez, berak oso argi zeukan, bere bi lagunak fitxatu nahi zituela bere lehenengo film hontarako, Iker eta Jon, eta, hasi ziala kamera eskutan, improvisazioak grabatzen, laburmetrai bat grabatuko zutelakoan, gerora agian erdimetrai bat, azkenean luzemetraia edo pelikula hau zinemaldin aurkeztu izan dute eta oso pozik daude aukeratu izan dalako aurtengo proiekzioetarako. Hori da, berentzako kriston aukera eta sorpresa izan da zinemaldian film handiekin egoteko aukera izan dutelako. Ze bere lagunen ganera, berak askotan esan izan du, laguna diala, ez diala aktore profesionalak, hori da. Eta, hoxe esanakoa, Jon Elizalde, bera musika irakasle da, Iker Azaz, eta baita profesionala badugu Kandido Uranga jauna. Orduan, filman ikusten duguna, ezkenean izan da, Jon eta Iker, paisaia ezberdinetan zehar, bidaia bat egiten. Filmak ez dugu kontatzen zehazkitze ze bidaia mota da, badakigu iesi dabiltzala. Nondik? Eta ez da nora doazen ere. Hori da, badakigu muga bat pasan nahi dutela. Eta, azkenean kontestua ez dago erabat argituta, baina azkenean hori da film honen gakoa, ez? Bai, bidaia askoz interesgarriagoa egiten da, helburua baino. Azken batian, paisaia disfrutatzeko aukera ematen dizu, denbora patxaz hartze horreke bai, detaile txikitan erreparatzeko aukera ematen dizu. Orduan, momentu intimoak eta detaile txikiz jositako egoerak ematen dira, eta batez ere, Iker eta Jonen arteko harreman horren inguruen kontatzen digu historio bat. Orduan, esan dezakegu asko disfrutatu egula paisaia horietaz, ezkenean oso landutako paisaiak dira, batzutan kuadroak ematen dute, toki bakoitza oso ondo pentsatuta dagoela oso nabaria da. Eta baita disfrutatu dugu bi personaje hauen bidaia kasi mutu honetaz, ez? Noiz behinka txirula batzuk entzungo ditugu, baina... Bai, txirula jotzen duen Jon Elizaldek bi txirula hauek eta batera jotzeko ohitura hori erakusten igunean, oso momentu politiak eta ematen dira. Baina zuk esan bezala, dialoguak oso murritzak, eta egile esan dialogotan nabaritzen da, Iker eta Jon ez dira aktore profesionalak. Orduan, hor ere, pixkat hankamotz geratzen zaigu pelikula. Eskertzen da, momentu ematen, Kandido, hartzen denien, eta egile esan, protagonismoa hartzea iritsi da momentu batzutan. Filma janztera iristen da Kandido. Azkenean oso nabaria da, ibilbide luzeko aktorea dela, eta horre pixu bat ematen dira filmari. Dana den, kontuan hartu beharra dago, bakardadea eta hausnarketa helburu dituen filma dela, eta beraz ikusleari esfortzu bat eskatzen diola, ezta? Pazientzia apurtxu batez hartzeko filma dela, benetan Inigo Garziak transmititu nahi diguna ulertzeko gogoz, juteko gomendatzen dugu, eta bixe patxaraz, lasaitasunez, eta bi lagunen arteko bidaiaz gozatzeko aukera da Bi Txirula.
Dagoeneko Zurrelako Butaka saioaren gaurko azken minutuetan sartu gara, eta kritikarien solasaldia ere badugu. Dakizuenez, ara eta ona ibiltzen dira, eta beti ere iragartzen ditugunak ez dira guztiak gurekin izaten, gaurkoan, tamalez, Iretxe Fresneda Garako kritikariak joan behar izan du, filme bat ikustera, ordutegiek ere hala ekartzen dutelako arazoa, baina, behintzat, zorionez, urtzi-urkizu beti ere berriako kidea gurekin izaten dugu, eta gaurkoan, estainekoz, Maia Muruaga, Euskal Irratietako kidea ere gurekin dugu. Kaixo Maia, eta ongi etorri. Kaixo, mil esker. Eta gurekin ere Urtzi, kaixo Urtzi. Kaixo. Beti ere prest, gaurkoan ere bestelako filmak aipatzeko. Tira Maia, orain arte ikusitakoetaz hitz egin nahiko genuke, baina bereziki jakin Euskal Irratietan nolako jarraipena egiten ari zareten zinemaldiarena. Urteroko jarraipena egiten dugu Euskal Irratietan, hau da, Donostiako zinemaldia hurbilagotik ezagutzeko aukera zabaldu nahi dugu, eta hartara ni biltzen naiz, kritikari batekin ondoan hainbat film ikusten, elkarrizketak sortzen eta pixkat ekartzen duenaren berri, zinemaldiak ekartzen duenaren berri ematen. Orokorrean hartzen duzu zinemaldia edo bereziki Euskal Ekoizpenei tartea eskaintzen duzu? Euskal Ekoizpenei garrantzi berezia ematen diegu beti, eta horregatik solasaldi momentuak Euskal zinegintzan ari diren zine zuzendari edo aktoreekin egiten ditugu, baina hartara ere sail ofiziala noski aintzat hartzen dugu eta saiatzen gara egunez egun filme baten inguruan mintzatzen aldugu moduan, txikiagoak baititugu. Baina noski, filmak ere ikusten dituzue, eta aukera ere izaten duzue. Orain arte ikusitakoetatikan, zein da hola bereziki gustatu zaizkizunak? Film gutxi ikusi ditut, hori aitortu beharra dut, ez baitu denborarik denetara iristeko. Euskal Ekoizpenetan, Bitxirula, Non eta Handia filmak ikusi ditut, eta gehien iritsi zaidanan niri Handia pelikula izan da. Zergatik? Kontatzeko moduagatik, filma entretenigarria eta arina bada ere azpigai asko hunkitzen dituelako eta sartu naiz istorioan. Egiazko gertakarietan gainera oinarriturik, egia esan sartu naiz filman eta emozio handia eragin didan filma ere denez hartara iruditzen zait ona izan dela, egin duten pelikula eta espero dut urrunera iritsiko direla ere. Ikusiko dugu, larunbatean sariren bat eskuratzen duen Handia filmak, baina beste bi filmera aipatu dituzu eta nola hainbaten iritzea dagoeneko bildu ditugun, urtziena beste film horietaz, Non eta Bitxirula ere zer iruditu zaizkizu? Film ausartak, eta egia esan bai batak eta bai besteak deskolokatu nauten filmak ere direla esango nuke, halako ariketa berezi bat indute batak bai besteak eta egia esan zoriontzekoa da ere egin duten lana, batez ere Non filmakoak izan dituzten ahalekin eta proiektua nola eraman duten ere ikusitan ustez emaitza ona atera dutelako. Egin dituzuen elkarrezketen artean, Euskal Irratietan entzun daitezkenak, beti ere, gustu baduzue, zein elkarrizketa edola interesgarri azpimarratuko zenuke? Denak, nire ustez denek dute zer esana eta denek ematen diote begirada berezi bat, bai beraien proiektuari buruz eta baita zinemaldiari buruz ere, eta nik uste denak duela interes eta dena izaten dela berazgarriaz guretzako ere bai, ikusirik ere iparraldera film gutxi ere iristen direla, izaten baita aukera handia guretzako Euskal Ekoizpenak zertan diren ere ikusteko, ez? Eta zubi hori eginez, Ipar Euskal Herrian zer eramateko. Urtzi, zurekin goaz, zeren beste film batzuk ere baditugu Euskal Ekoizpenekin abietuko gara, gerora, nazioarteko filmei ere akaso ingo diogu azpimarra txiki bat, baina bi aipatu nahiko nituzke zurekin. Batetik elkarrekin Together dokumentala, hemen izan genituen bultzatzaileak, bai ekoizlea eta zuzendari eta baita ere protagonistako bat, zure iritzia ere jakineko nuke dokumental honen inguruan? Elkarrekin Together oso dokumentala interesgarria da eta indartsua, bisualki esan dezagun, ikusten da baliabide asko jarri dituztela eta Pablo Irauru eta Migueltxo Molina ezautzen genitun, aurretik beste dokumental batzuk, Pura Vida eta Walsh eta oso lan onak egin izan dituzte eta kasu honetan ere, istorio bat berez, igual zinemara emateko pixka bat zailago izan zitekena, Xabier Agotek aipatzuzun, nola hau ez da James Bond, zeka, indusketa bada, uharte baten, baina hortik lortu dute film erakargarri bat egitea eta oso gomendagarria da Elkarrekin Together, nik uste aukera duenak ikus dezala, merezi du.
Galdetu nahi nizun ere, gaurkoan Areka film laburra egin duten kidea dituelako, okerez banago ikusi duzu. Bai. Eta ez dugu gehiegirik esan, bertsolaritza bai duela oinarrian edo, baina historiaren zertzela txiki batzuk ere nahi ditugu komentatu zure hitzez zer iruditu zaizun eta zer kontatzen duen labur esan da. Bai, hor dago emakume baten historia, aita ez duen ezautu, bakarrik daka aitaren argazkia, eta aita egin zuten 36ko gerran Areka batean utzi faxistek, eta, bueno, hor frankismoan ondoren biktima eta, bueno, pertsona asko izan dira, behaien senideak izan dituztenak hor Arekatan, eta kasu hortan historia hori da, 36ko gerrako oroitzapena memoria historikoekin lotutako historia hori Andoni Gainaren bertso ederrekin. Nazioarteko zinemagintzari dagokionez, hainbat filme ikusi dituzu, seguruenik ez nahi beste, baina orain arte ikusitakoetatikan zeinek harritu zaitu gehien? Harritu, poztu, zoriondu eta pertsona hobea sentitu nintzen aretotik atera nintzenean, bai, Agnes Bardaren Visage Village ikusten. Hori nik edo norri gomendatuko nioke, proiektatzen dutenean edo ez dakite areto komertzialetara noiz iritsiko ote den, baina Agnes Bardaren Visage Village benetan zoragarria film da oso ederra eta oso ondo pasatzezu, barre, sentitzen dituzu gizatasunez betetako pertsonaiak, behaiek ere bi protagonistak Agnes Barda bera eta JR argazkilaria nola ibiltzen diren herri txikietan Frantziatikan gauza benetan ederrak egiten, bertako jendeekin, eta bai, orain arte ikusitakotatik, igual gehien gustatzen zaiana hori izan da. Gero ikusitugu beste batzuk ere interesgarriak, baina momentuz Visage Village. Baina, zure galdetiko dizugu, esan duzu ez dituzu filme asko ikusi, nik zoritxarrez ere ez. Baina tira, ikusi dituzun bestelakoetaz, Euskal Ekoizpenetaz aparte, bada bereziki gustatu zaizunik? Aitortu behar dizut, Euskal Ekoizpenez gain La Cordillera bakarrik ikusi dudala, eta zerbait falta zuen filmak, eta ez zait iritsi beraz. Ezingo nuke esan ere, sail ofiziala zertan denez deus, tamalez ez dudalako ikusi ekoizpen handirik, film handirik. Bintzat Euskal Ekoizpenak bai, eta hori dagoeneko ez da gutxi. Bukatze aldera, datozen egunei begira, bai zuri eta bai urtziri, galdetuko dizuet. Izango duzu beste filmerik ikusteko aukera behintzat? Saiatuko naiz larun baten etortzen, bihar estudion baitut Askilan, eta Glenn Closek parte hartzen duen pelikula, ez dut gogoan nola duen izenburu. Glenn Closena? Glenn Closena. Pelikula. Saiatuko naiz, itxierarako galarako. Klausurako filma? Eta ikusiko, nola aurkitzen da izen eta ze gogorekin ere. Zer den, zinemaldian lan egitea tokatzea eta denera ezin iritsi alizatea. Baina urtzi badaka, aukera hori eta uste dut, laster bada, beste film, ez dago esan polemikoa edoz, baina ikusteko aukera izango duzula eta iritzia ere jasoko dugula idatziz, agian zure zutabean eta bestela ere gure saio honetan. Bai, gaur gauean Fede Tarras ikusteko asmoa daukat, eta iruditzen bazaizu larun batean, azken egunean, hitz egin dezakegu film horren inguruan, bihar gaina prentsaurrekoa emango dute 12:30etan, hor izango dira euskal aktore batzuk ere tartean Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, da, bueno, ze komentatzen duten zuzendariek ere filmaz, karteletako polemikez aparte, filma ikusi nahi dugu eta filmak zer ematen duen. Gero badaukat asmoa baita ere bihar Bulgariako film bat ikusteko eta bueno, ea nola bukatzen duen zinemaldia, ezta? Hori da, agenda ere badogulako eta esan bezala larunbata bitarte zer aipatua badelako Zurrelako Butaka saioan. Urtzi Urizu eta Amaia Muruaga, mi esker etorri zenagatik, animo lanean. Mi esker, zuri ere. Bai, tokatzen den bezala. Urtziren babesarekin beti ere ondoro goazelako aurrera, eskerrik asko Urtzi. Oso ondo jongo da eta gainera esan behar dugu gure taldeko lagun bat, Bartzelonara joango dela eta animoak bialiko izkiogu Bartzelonan egingo duen, Katalunian egingo duen lana eta jarraipenagatik. Zalantzari gabe, aktualidadeak ere badauka bere garrantzia gurean, baina gureak, gaurkoak, Zurrelako Butakak, dagoeneko argiak itzali behar ditu. Baina dakizuenez, egunero, sail ofiziala izaten dugu erreferentzia, bertan hainbat filme estrenatzen dira,
handiaren lehiakide dira, eta gaurkoan beste baten trailerra eskainiko dizuegu saioa bukatu aurretikan. Gaurkoan zein The Disaster Artist da pelikula, James Franco zinemagile estatu batuarrarena, da esan bezala film honen trailerrarekin utzi, eta gustua baduzue bihar itzuliko gara. Mil esker beti bezala, bestaldean egoteagatik, eta ondo bidean, bihar hementsi izango gaituzue Zurrolako Butaka saioan. Izan ondo, aio! Los Angeles, everybody wants to be star. You have to be the best and never give up. When I get up on stage in front of people, all I can think about is, what if they laugh at me? You, man, you're fearless. I want to feel that too. I don't care. I'll do it. You and me, we both have this dream. Yeah, I guess we do. That we'll be famous. We'll show them. Watch out, here we come. To be or not to be. It's not going to happen for you. Not in a million years. But after that, this town, Greg, they don't want me. Wish we could just make our own movie. That's a great idea. So there's this guy, Johnny, a true American hero, to be played by me. He has it all. Good luck, many friends, and also maybe Johnny is vampire. We'll see. This set of the alleyway looks exactly like the real alleyway. That's right. Well, why don't we just shoot in the real alleyway? Because it's a real Hollywood movie. No, yeah, sounds good. Okay. Action! I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. But it doesn't work if you're looking at the camera. And then this beautiful girl, anything for my princess. She betrayed him. And then this guy, Johnny, he go crazy. Nobody respect my vision. You are a villain. I do this whole movie for you, Greg. You are tearing me apart, Lisa. Cut. Why you cut, Sandy? This is great. This is real acting. If you're gonna writhe around with the dress, maybe do it before you shoot yourself in the head and blow your brains out. I disagree. You're really gonna make this thing? We are going to go together. Tommy, this is not necessary. No, very necessary. I need to show my ass to sell this movie. I think you're aiming a little bit. I am what I am. Just do the scene. Why is he having sex with her belly button? He knows where her vagina is, right? Hi, doggy.